Idurre txio bat hartu zuen. Eta aipatu zuen Angela Davis txio horretan, ez? Angela Davis, ez feminismo interseksionalaren gure guru maitatu eta zoragarria, eta esan ez, provokazio gisa, baina ez bakarrik, Angela Davis euskaltzale izango zara, ez? Eta hor, erantzun zion horretik esate hori ezin ezko zara, euskaltzatik. Ez ez ikusi da, gauza da eta bestea, ez? Horrela gozera ikutatu zan. Eta itzaldu behar ikeru, bale? Eta hor duan esan dugu. Joder, hau ez egia da. Angela Davis euskaraz jarri behar. Eta hori zen gure lehenen gozuma. Angela Davis euskaraz jarri behar. Eta esplikatzen dut du, pentsatzen egiten ari garen guztia. Zer da, simple esan da, feminismo intersekzional batetik, hau da, emperakuntza ardatz asko daude, bai? Baina ardatz bilako bat izkuntza. Eta gurean, berezik. Gara, albazeten ez, edo bai, ez dakit, baina gurean berezik. Hori ere, diskriminazio ardatz denez izkuntza, borrokarako eta agentzarako lehiko bat. Ez? Hori da du, eta hori erazkenen, Angela Davisek arrazarekin eta klasearekin egiten duen operazio berdin ez da. Eta horban, kasualidadez, ama usten uste dut Angela Davisek hori zela, Bilbora, EH Bilduk egon gidatua, eta bueno, hor da kasualidadez gertatzen dira gauza batzuk, eta hor antolatzen da itzulpena egin analizateko, bueno, kontzertu bat bat zegoen duruan, kafean zukera egin gozela, eta demorgo batekin, darduan, bueno, horko giroarekin itzultzen da. Pagatzen zaio denaren sartuko arteri itzulpena. Bai? Eta hori da, abia puntua. Eta importantea da, nola egiten dugun, gogo eta bide luze baten ondoren, nola bai, izkuntza feminismoaren erdian jarriz, une honetan, Euskal Herriko feminismoan, eta baita ere Europako feminismoan mende batetan, inuso mundukoan mende bateko izan gabe, nahiz eta aitortu ezagun mende bateko zuri batzukea. Hori egia da, baina bueno, beste feminismo batzuk ere kontutan hartzen, horiek ere elikatzen dituztelako eta gure eztabaida, gure debatea eta gure kezka, era bat garaikidean direla. Guk hori badakigu, baina kanpotik begiratzen dituzte, bagina, arituko bagina bezala ez dakit, ez da izertan. Ez, ah, euskaraz gauza eta zitzen da, ez dut, hortaz ari gara, hortaz ari gara, ez? Hau, historian errepikatu den kontu bat, ez? Biti baten du, ari eda produzitzen euskaraz eta autoreak ekartzen eta itzultzen eta hori, eta horrendik jendeak harritzen da, ba, ez dakit horrein dara ikurri dutuko pentsalari batek, ez da izte autore erabiltzen zuela, ez? Bera, horrein diskurtu dena, ez da, euskaraz hori jela zegoen. Bueno, entzin, betiko zer, ez da? Orduan, hortik aketzen gara. Eta behin Angela Davisen liburua aterata, eta baina ez, berarekin egon ginen, elkarrezketa egin genio, liburu atzen elkarrezketa, sartu genuen, oso, abentura da, guretzako, zorra esan genuen, pena litzateke, liburu bakarra izatea eta galtzea munduan, ez, gozen, bituma batera, gutxi ez ekartzea, gozen, argitaletxe batera, ez, ikarrera, ez, oso, argitaletxe batean, nun badakizun, ba, zabalduko duela, mogutuko duela, kataloga mogutuko duela, eta, bueno, eskura hori, egon duela. Eta hortik etorri dira beste zortzi liburu, zer diferentetako. Davisena intersekzionalitatea zari da bezala, Virginia Spencer, pixka bat pan-feminismoaren bere autobiografia indesgarri hori, Silvia Federici, pixka bat marxismoari kritiko egiten diona, Judy Butler, bueno, generoaren deserekitze prozesu guztia esplikatzen duena eta euskaratzen zegoena, Carol Pittman, haure masista ingeles bada, kontratu seksuala, nintzako liburu zora barriak, ikara barri zora barriak, gaur egun gure kontratu sozialaren azpian ezkutatzen den patriarkatuaren finzera guztiak azaltzen ditu nahi-xe-xe. Eta seigarren liburu izan zen, bigarren seksua. Eta bigarren seksua, gero gitarretzean diratzen Simon de Beauvoirrek, eta gineo eta batean iritsi da euskara. Eta baina, bigarren seksua da, liburu guztien ama. Ez? Eta lagoneko, bueno, oinarrian hor dago. Hortik gora, garaitu da, azkitik, pasazari ezkerretik, eskumatik, baina Simon de Beauvoir bat dago, eta ez genuen euskara, ez da? Eta horien euskara, gu bizitza behar nomen zate, ez dira bat, ez
zera lorpen jinki bat, ez? Nola ez dago, bigarren sexu euskaraz, ez da? Gero, iaz egin gero, maskulinitatearen liburu bat, eta aurten aterako dugu feminismo zuriaren kontra, izte, titulu da nizu da. Bueno, saiatzen gara, hauziak aukeratzen, gaiak aukeratzen, eta beti saiatzen gara, nolabait, geure eztabaida eta geure hauzi kokatuetara ekartzen, edo ari bat bilatzen, edo hor kokatzen. Ez da bai egitzen, azken finean, eh? Ez da bai egitzen. Eta... zer gehiago, san? Beti saiatzen gara baita elburu bako izari, nolabait zabalkunde marko bat edo ematen, batzuekin dokumentara bat egin ditugu, beste batzuekin erakusketak, beste batzuekin horako horri erdian zerti, erdi itzaldi, gauzak, bertso tramak, bueno, gauza diferenteak, zer liburuak lagun dut bat dira, ez, eramaten orduan. Beti bilatzen dugu nolabait, bueno, liburuak kalean jarri bai, baina, bueno, egin dezagun topaketa fisiko da, ez, aurrezaurrako bat, azkenean hori da bilatzen duguna. Itzultzaileak, itzultzaile guztiak feministak, importantea da. Esan ere, eta hau itzultzaile feministek, itzultzaile feministek badute, honen gainera, pentsatua eta gogoetatua, ez da berdina feministek izan gabe, testu feminista bat itzultzea, are, edozein, testu itzultzea, bai, esan ere, eta horrek alde batetik gaiaren ulermen eta azalpen zera bat ematen du, ulertzea oso ondo kodigo guztia, testu horrek bere baitan duena, baina baita ere, nolabait, itzulpen feminista bat egitea baita ere bada testu hauetan batzuetan gertatzen dena baita ere, batzuk oso zabarak direlako, genero den erabilerare zuzen eta oharrakin, kritikoa direa, los médicos y las enfermeras, ez? Hori, euskara ez du genero marka, baina erabilera zera, baina matxista da, ez da? Ordan horre, lanketa hori egin dugu eta hau bakarrik azken baratu nahi dut, ez da bakarrik obra itzultzen duzula, baizik eta dakarzula pentsamentu bat euskara eta dagoeneko hori gurea da, oza hori da euskara kultura, dagoeneko, eta gure propioa da, baina baita ere itzultzeko eta mundua ikusteko eta giro batzuk emateko beste modu bat. Eta hori geruza hori ere importantea. Eta azkenengo idea bat, bueno, beti saiatu izan garela, baita ere edukia eta forma ere lantzen, eta bueno, gomando ere egin genuen baita ere alegin bat ez, hain dara lasa bat dutan dikira artista berziki, liburu bat ertzi beltzeki, ertzaren simbologia hori abertuz, beltztasunaren zer hori abertuz, eta azalean guztietan ez, baina askotan euskal emakume artista eta bazkilarien lanekin. Bueno, bagara leku bat baita ere hori zabaltzeko. Gracias.
bueno, bi gai oso garrantzitsu aukeratu duzu jardunaldi hauek aholan dazala, eta gainera biak alabean, nire ustez behintzat, modu batean, krisi handi baten aurrean daudenak, edo batean ez dut egin gantzun behar direnak. Beraz, horien kulturaren gari dago pionez, eta gubetik, katarabetik, ikuspuntu beratatzaile batetik, gari kultura eta feminismoa pentsatzen dugu nenean. Bueno, kulturaren, nolabek, gure zentzatxo beti bada kultura eta kapitala kaputatu dela kultura ez, oso inproduktiboari eustezen dela bakarrik, eta kultura askatzaile bat asmatzeko prozesu beratatzen oso bat abien dela kultura. Eta feminismoari dago pionez, batzutan zaila esatea zaila bat ere, azken ikurtetak apuratu feminista dira duren, ikusket, feminismo ere badula erronka handi bat, klase feminismo bat pentsatzeko, horrengo erronka eta kontu konkretuak eta eratik dago konkretu hori inguruan landu eta trabakotza sortzeko. Baina, azka. Katakarta digitaletxea ez da arritako ikuan digitaletxea bat, eta hori azaltzeko iru ideia azaldu nire dituzte. Katakarta digitaletxea, katakarak ilburudena, karantina, eragiten erosian antzeko guneak, asamblea da, kontsiko taldea, kooperatiba, komunitate eta ikerketa gunean adarra da. Horra, proiektu zabal bat egin, bueno, beste zatitxo bat, beraz, ez da mundu isolatuan, ez da mundu isolatuan sortu. Katakarak proiektu hau dela matute sortu zen, baina gara dut egitxan dut azizkundu. Beraz, ikurtere manuen, gai izan ginen, martxan jartzeko, aspaldiko ginen hori, ez? Kultur proiektu politikoa dira inean, bertako jarduerei eta asalda funtzionatzeko modu horizontala oso horizontalaren nuenbiagun gara hori esan dut duen izan hori de batela hori adierez konturik adierez bat duen genitariko bat. Eta argitaletxea ere, nolako marko horren azpian funtzionatu izan dut izan dut. Katakaren, nolako horrela gero berburua bai emakumetan ez bezala izan dutzen dugun amazuzti pertsonek parte hartzen dugu. Bertan, urtako batzuk, feminismoaren, eztabaida feminismoaren izolatzen izan gara, eta sustatzen dira. Eta beti, aurre egin diogu, nola bai, kritikotasun hori, ez? Gure asetan. Hori alde bat egin. Bestatetik, guk argitaletxe egiten denean, 2007an aurrean dut egiten denean, erdik komentatu zuen bezala, bertan zentu liburuzatzen izan ginen, eta errak egiten denean, eta gero, argitaletxe egiten denean. Zer zena egiten guk, modu batean, liburuaren sektorearen ezagutza bat badegoela. Zinen, argitaletxe asko, esakotaren prozesu beste bat izan zen, ez? Edo, beste argitaletxe bat zena, beste bat izan zen. Gurea, liburuaren sektorearen ezagutza konkretu bat egiten den sektorren, eta, ba, horretzatu dira oso bat entzutu da, zari, badunek edako nahi modu abian zekizu bat dut eta nahi genitu bat, eta txaren estruktura edo marko gina, ba, nahiko pentsatu bat dut. Zer horretan, eta zerra bat ditut bat ditut dire, enkazu bat dut egun bat, lan bat, hori bat ditut egin zeretzen dara, estu bat, bilburu eta izanburu bat, bat manan irabatitzen, eta beti kontsentzu moduan horrela da egitzen, ez? Loreak esan bat bezala, ez da duzu antzitua da, eta katakarak eskakanta eta bizitri eta mazunean sortu ziren, ez da kasualitatea, nire uste bai, edo arrazoi ezberdinetatik, horatu feministan ikustu dut, horien zertatzen
maila horretan, eta bai kafean bai maila entrenatzen hori den asko, kontu bat berezitzen dutela, beraz nik ere, uste dut, garrantzitsua dela, kontatzago nola zentzunatzen dugun kontu konkretu bat zuetan, ez? Eta nola, kultura politika feminista hori nola zinezen dara gauzatzen gurean egunero dut azunean, ez? Garrantzitsua da, lehen esan dut dana, zekun nola bat politika autonomik gatozen pertsona bat zukara, zein dintzat, bai, horizontalasuna eta taldearen zein dut, oso gauza garrantzitsuak izan dira. Batzutan hobek egin dugu beste batzutan baino, batzutan prozesu oso gauzatzen izan dugu beste batzutan baino, eta batzutan minan dira nire gure baina beti taldearen zeinketa izan da akatzua eta urte dugu dioz guztut oso barro eta oso barro zentitzen garela horren dugu. Horre ez esan nahi dugu, gauza guztia esan gara nire bat izan ditugula, eta oso zentzen bidez, ez dugu biz. Zeretzen gara inoiz ez dugu ez bostkatzen, eta esan dugu inoiz ez dugu gara bostkatu, bat zentzen dugu txikipere bada, baina guretzat denok adoso gotea oso indartsu bidea ditu. Zeretzen gara, gardentasuna izaten eta erabaki kolegiatua izaten. Noski bat dutza bere gardentasuna badu, baina taldearen errespetua beti bat eta taldeari errespetu oso zaio. Eta erabaki edo erabaki politiko ez dut nahi bat ditugu, asko eta erretak izan direla, ba, gure, nolabait, guretzat egitasuna bada, gure izan konta zaintzera, ez? Zentzu horretan, lan hipotesioa beti izan da enpresa politikoarena, onda, gustatzea lan politikoa eta egunerokotasun eta jarduera biziteko eta biziteko berdugun jarduera ekonomikoa eskutitua zela. Gure proiektua bat horren bat nuan izendatzen dugu, luzatua izan da, zegoen batean, ez dugu edo horrekin ematen. Eta beti, defendatzen zaitu gara gure autonomia ekonomikoa. Zer esan nahi du horrek, ba, zera batean oso turista ginen, eta ez den diru laguntzen eskatzen, diru laguntzen bat eskatzen ditugu, baina gure jarduera, gure egunero gotasun, sortzen dira jarduera ekonomikoaz, bizi gara, horro gara. Bale? Zara dut, horrek usen dut zuen. Gauza konkretuetan, guk ez dugu ezki kobratzen, baina ez dugu super funtzionario soldatari, osagaritzako kantina bat dugu, horrego burokratiko guztien ondorioz, gero osagaritza itunean barrean gaude, eta horren horrek esan nahi du, bie irun edo bie garen erudu tartean kobratzen da, gutxi horrela. Baina guk, nolau, paga ditugu, sei okorra uste, eta erratasun eta notasun baimenak bila eskertu zaztitugu. Bueno, beste gabe. Guretzat hau, jarduera feminista bat ere bada, zan nahi dute gutxi bada ere, baina gureak ematen duguna gure eskutan dagoen bintzat, zan nahi dut guztatzen. Zientzut dira gure arbitrak, arbitraritzearen berezitasuna ze... nahiko partitura gara uste dut eta arra dara zire. Ibinak gaude, nazarroak gaude, beraz ez dago, egiteko markoa, uskuntak egiten du garrantzitsua dela Euskaraz eta Euskaraz enteratzen dugu, nahi ikusten duzue, gure dut Euskaraz goi buruak eta berago hauria gazteleratzen bat. Bimila eta lehen esan bezala, bimila eta zein zeinen, bueno, eta ia aurten egun ikutara eguniko gara, beraz oso guztiko dut. Euskaraz eta Euskaraz enteratzen dugu eta lan ekia dira eguniko eguna, guretzat bi erabatiz batuko bat izan zen, batez ere askatasun hori batez iguna titula eta operatu bat izateko, eta modu batera eroa konpromiso hori ez errat modu errazan esateko. Eta, bueno, beti ere, eta gileran, pentsalari bat eta konpromiso hori testuak onak hartzea, guretzat oso, bai, inspirazio dut gara txasua zen. Egia da, bat ditugula, guk esatutako produzio batzuk, baina oso puntu hori egin dira. Iru pertsone lan egiten dugu arbitraletxean, bezala bila dut nahi
gure autoreak, emakumeak, gizonezkoak eta ez gitarrak badira, lantalde osoaren komposizioari begiratz, gure autoreak gizonezkoak, emakumezkoak eta ez gitarrak dira, gure itzultzaile guztiak emakumeak dira. Ez dakit, horien da zelako nahiz prestatzean, baina gure baminatzen egin zona da eta diseinatzen egin da. Momentu agarren txitzu... Ja? Bale. Bale. Momentu bat egin agarren txitzu da biren testu da argitaratzen ditu, eta momentu bat daude eta jazketan lagundu zartena. Horien adieraz, adiez, azteneko gitan ikusten momentu oso zerra, eta ba, Belkuxen transversioak asla izkuntza, asla zonan interpikan esa, eta uste dugu eskuntza bizi den krisi batazka eta ez da baina sakona mitxatzeko oso desperatuta behar dela, edo putazekin ega, iazatetara dugu nola, konstituzioen ingurukoa, eta, bueno, zer esan ikkez, bainako elkarren aportu jazara zintzen ingurua, hori zan ikkeko. Bueno, oso modu atriak ikusi dugu, zer esan da, sortzen zuen ikurtatzera, eta modu batean oso zego dugu horrekin, aurkezpen bila dut ditugu, jende da ikitako bildu. Eta oso emozionantea da, jende asko bilako bildurako bildua, eta bertan proposatzen den hipotesi politikoa, hau da, zertzuna bila eta bila girela, badatu delako, eta oso garrantzitsua daukuntza. Modu batean, behar zen duen bezala, aurkezu bat bitaratzen defendatu ezin dugu bildurik, guretzat, egoizuan ebagoitza eta erabaki bagoitza oso garrantzitsua da, eta bai zen dugu, presentokira egiteko hori defendatzeko. Modu kolektiboan eta guztolaren ere bai lan egiten dugu. Guretzat ez dut bestekoa da jendeak musutruk egiten izkigu gauz asko, behin definiaren inakoteta bat, edo zuzentzaile bat, edo utzuntzaile bat ere bai, guk oso ekonomia eskua dugu eta sarean lan egitea bai zen bestekoa da. Ikerrek plantatzen zituen erbat batean, bizkaitu ez egin hori egiten zuten, baina ez dut ez dira da den horren egin emango, baina badago egin gauza, nik ustut, garrantzitsu bat da zen, plantatzen zen horrezko, errokak kultur prozesetan elkartzen izako, eta ni oso gozaia egin zitzen baina, uste dut diburuan munduan, oso garantzitzu bat da bizitza, gaineko sistema hitz bat izartzen zegu, nire hitzoren hitzori, bueno, zentzo ikusen dut, uste dut izan dazen dut eta bat, baina beste hitz bat ateratzen zegu, eta bada liburaren katearena, ez dakit, edo ez dut zen duzen, eta liburaren katea hain zuzen bada, liburu bat, norbaiten burutik, norbaiten eskuetara irakurtzeko kentzen den, bertan, prozesu horretan guztien, kartu bat duzten parte hartzen duten kartu egin guztiak, ez? Eta hor bat ditugu, autore edo idazleak, batzutan zuki zintzaileak, batzutan ez, batzutan batu zintzaileak, batzutan ez, batzutan egitoreak, marketatzaileak, diseinatzaileak, inprimatzaileak, banatzaileak, eta inguruak. Eta zer izan daiteke, hau, ez, gure arloan zaintzak edo errespetu bat pentsatzeko modua, ba, kate horretan parte hartzen dute guztiok, praktikoan dut izatea. Kate guztiaren beharra dutura gure kate behiaren funtzionamendurako, hau da, argitaritxeek ez dut gure ez dut gure dendari gabe, horrexe batik askotan azaketara egitea, hau da, gure munduan, gauza baian, baina da hori eta baida bat, ba, askotan ez dide publiko, dendari besede egiten, azaketara egitea garenean. Zer, zoretan, gozaren ez dagoa, eta gozaren ez dagoen bezala, euskal publikoa, euskal eskultura
eskubide gara etorko behin, no? Nik uste dut bogu batean, kulturan izakako behin da berreskutatu sortu eta zenatu dago gara, eta da integral bat, unibertsaltasuna eta erakarteterako tresna bezala berriz izanatu dago lukena. Bigarrenik, balitza materialak eta oso prostatu zitu behar hori bezkain zitea, balitza materialen inguruan hitz egitea, hau prestatzeko begiratu dituen Nafarroko aurrekontuak eta Eusko Jaurlaritzakoak oso gutxira, baina, bueno, besterik gabe, jakitea, Nafarroako 2022ko aurrekontuak 6 milioi eurotakoak ziren, eta Departamentuak 70 milioi gure zazik, no? Eta, bueno, besterik gabe, baina Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzaren aurrekontua 4 milioi euro dira, zeinetatik 144 milioi euro dira. Beraz, ez bakarrik kulturarako, ez eta koroar, aurrekontu egiten horren trataera, eraldaketa oso aurra. Gusa, jatzen gara, konsensuak egiten eta hitzen ezberdin
Gehi esate da liburua, euskarazko feminismoako titulu batena. Gurea, salduna da feminismoaren kontua, euskaraz, hau, berkutzena, eta uste dut mila euro nago ale osan dutua. Horren dela gutxi arte, aria da egitzen ari bazen, horre da liburua. Eta azte da, gerda derdaren lagatzen dut atertago, hori bos mila euro. Izuan ezkertzen dugu, egitea erreferentzia horiek euskeraz, eta euskera emezkero, eta jakitea zen ingurudan lagutzen duena gehiago eta zakotzea hori. Lujo bat iruditzen zait, eta ezkerrak eman ez. Baina, bueno, badut gazteak batzuk ezean, gazteak etxeko gure gazteak, eta badapat, Angela Davis irakurri duela, eta zerbitzen ingurua mutila dela, meretzutik. Eta arretu nahi nuke, ja, jaso duzuen arien inputak, ez? Bueno, bilatzen trotzen, eta bera hasten da hitz egiten feminismoa, nire doi gaudak, nuz askotak. Eta ja, gazteen aldi jaso duzuen bereien, bueno, baliburuak irakurtzearen ondorioz, egiten ere gogoeta, edo, nik ikusten praktika eramaten dutena. Eta oso pinta da ikuste, eh? Gaztea, nola, ideia hori ingurua, bere harremanak, irudikatzen dituzte, eta ingurua zabezala nola, ama, nominazioa, nola, esaltzen dituzte. Eta hozin da, eta bat eta sonia, baina dutetan da. Jakin egin kolokeia, hori ere jasotzen egin dagoen, edo jasotzen ez. Gure bezian bat gure, gure ikutena. Zer, gure ikutena.
ikusten dira hiru eta dela hiruren artean erosten dute. Tamam, zentzuta hartu. Osa, esan nahi, hori da erosteko interesa, ez? Eta gero, Mailuz Estebanek zeitutea, zeinuz baina, esan zuen, eh? Horritu batean, euskarako feminismoan aldaketa bada, eta esaten du, doze interesgarrienak euskaraz publikatzen ari dira, ez? Eta bada ulerroldi berri bat, feminista, baina euskaratik edo euskararen bitartez edo euskaraz irakurriz edo euskaraz klasea jasotzeta, feminista egimena edo mundu literaturena, eta orduan, musetorrek ere laguntzen dut eta